Kaixo, hemen aurkeztuko ditugun kasuak Andoni eta Xabiren kasuak dira. Biak laba grabeleko proba korritu behar dute. Andonin kasuan 110 kilometrokoa eta Xabiren kasuan 275 kilometrokoa. Hor, Andonin eguneroko entrenamentuak indarrean oinarritzen dira. Berak Espartan moduko ariketa egiten du, indarrean oinarritutako ariketa. Aldiz, Xabiren kasuan erresistentziko kirola egiten du, bizikletan ibiltzen da, eta bueno, berak alde hortatik errasago daukala esango dugu, naiz eta proba luzea egin 275 kilometrokoa. Kontutan uki behar dira, bai luzera eta bai desnibela. Proba batek 110koak 1200 metroko desnibela duka, eta 275 kilometrokoak dauzka 5500 metroko desnibela. Orduan, garrantzitsuena proban iraungo dugun denbora da. Hau da, gure egoera fisikoaren araberako denbora izango da. Kontutan edukita beti helmugara edo iristeko puntura modu egoki batean iritsiko gara. Nekatuak bai, baina modu egoki batean. Andoniren eguneroko entrenamentuetan bere indar kirolean erabili behar duen erresistentzia areagotuko du. Bizikletako entrenamentuak erabiliz. Hau da, bere indarreko kirolian, esan dugun bezala, Espartan bezalako proba batian, bizikletako entrenamentu honek balioko dio bere erresistentzia garatzeko. Xabiren eguneroko entrenamentuetan, maiatza eta ekaineko probetan bere rendimendu altuena emateko indarra eta erresistentzia garatuko dugu. Hau da, Xabiren aldetikan ez dago egin behar dian adaptazioak berezkoak dira. Berak erresistentziako kirola egiten du, bizikleta ibiltzen da, proba luzetan egoki ibiltzen da eta ondo adaptatzen da, eta hori da gero laba grabelen proba luzean erakutsiko duna, ezta? Orduan, Xabiren kasuan esango dugu zertxo bait errasagoa da. Andoniren kasuan berak bere kirolerako indarra garatzen jarraitu behar du, noski, eta ingo dituna da 3 saio indarra eta 3 saio erresistentzia. Hau da, 3 saio horiek indarrean oinarrituak izango dira, bat espezifikoa, bat orokorra eta beste bat konpensatzailea, koreari pixkat importantzia emanez, eta gero beste 3ak izango dira erresistentzikoak. Bat, esango dugu espezifikoa edo mendiko bizikletakin edo grabelekoakin irterak eginez, eta beste bi arrabolan edo indoor moduan eginak. Xabiren kasuan, astean zeharreko entrenamentu egitura aldatzen da, Andonirekiko. 2 egun izango die indarra eta 4 saio erresistentzia areagotzeko entrenamentuak. Xabiren kasuan indarreko lanak biak espezifikoak izango dira, batez ere beko atala lantzeko eta goiko atala modu konpensatzaile batian, esan dugun bezala Andonikin kasu honetan Xabirekin kore lanak egingo ditugu, eta 3 saioak bizikletazkoak 2 izango dira kanpoan egingo ditunak, bere mendiko bizikletakin, eta bat indoor edo bizikleta estatikoa. Bueno, lagunak, beste bat arte, eta hemen sasoituztikan aholkuak eta gomendioak entzune baldin dituzue, suposatzen dut hemendikan epe motz batea berriro kontaktuan egongo gara. Venga, beste bat arte, gero arte!